Goizeko 11:07 hurrengo egunean ari gara grabatzen, izan ere Realak atzo 3-1 galdu zuen Villarrealen aurka, Villarrealeko Zeramika estadioan. Lehen mailako 28. jardunaldiko norgehiagoka izan zen, 29. barkatu, atzokoa, eta aipatu moduan Rino Mataratzok Reala zuzentzen duenetik 3. porrota jasan zuen atzo. Gogora ezagun, bi taldeek aurreko astean ere liga izan zutela, batetik Villarrealek bana berdindu zuen Alavesen aurka Mendizorrotzan, eta Realak berriz 3-1 irabazi zion Osasunari anoetan. Horiek horrela, Villarrealeko Marcelino García Toral entrenatzaileak eta Realeko Rino Mataratzok honako 11 hauen aldeko apustua egin zuten. Villarrealek 4-4-2ko ohiko sistema ezarri zuen zelaian, Luis Junior izan zen atepean, atzealdean lauko lerroan Mourinhok jokatu zuen eskuinetik, Pedrazak ezkerretik, Navarro eta Beiga izan ziren atzealdearen erdialdean, zelai erdian Komesainak eta Pape Gehiek jokatu zuten, eskuinetik Pepe aritu zen, ezkerretik Moleiro eta puntan Gerard Moreno kapitaina eta Mikaudaze izan ziren. Reala berriz, 4-3-3ko sistemarekin irten zen zelaira, Remiro izan zen atepean, atzealdean lauko lerroan Aramburu jokatu zuen eskuinetik, Sergio Gomezek ezkerretik, Zubeldia eta Jon Martin izan ziren atzealdearen erdialdean, Gorrotxategi jokatu zuen euskarri moduan barnekaldetik Soler eta Brais laguntzaile zituela, eskuinetik Barrenetxe aritu zen, ezkerretik Gedes eta puntan kapitaina Oiartzabal epailea Ortiz Arias izan zen, oro harretzuen inongo eraginik izan norgehiagokaren garapenean, baina gustatu ez zitzaidan eta jende askori gustatu ez zitzaion keinu bat utzi zuen eta hori gero aipatuko du. Kontua kontu, norgehiagoka jada gaizki hasi zen, Realarentzat, jada lehen zatian ikusi zitzaizkion, atzealdean oraindik ere dituen itoginak, izan ere 7. minutuan atzealdea oso ahul eta Santi Komesainak Gerard Moreno hori emandako atzealdea ahul, aurretik egia da behar bada falta bat egon zitekeela, baina ez bazuen adierazi ere ez zait iruditzen hemen polemika sortzeko modukoa izan zenik, eta kontua kontu, bertan, gero korner bat iritsi zen, Remiroren huts handi baten ondoren, baloia urruntzera joan zenean oinarekin nahi gabe kornerera bota baitzuen kaskanteko atezainak, eta Santi Komesainaren erdiraketaren ondoren Gerard Morenoren lehen gola iritsi zen. Reala, oraindik ere, eta hor dauka Jose Rodríguez, baina oraindik ere, baloi geldietan, geldikako jokaldi horietan arazo handiak ditu defenditzerako garaian, eta atzo horiek agerian geratu ziren. Reala hobeto jokatzen ari zen oroar norgehiagoka hasieran, baina nahikoa izan zen Villarrealek behin area zapaltzeko aukera edukitzea, lehen gola edukitzeko. Egia esan, ez ziren bat ere albiste ona Mataratzoren taldearentzat, ez baitzen gaizki sartu partidan, baina hor akats handia egin zuen eta ondorioz oholkiak ordainetan izan zituen, eta 15. minutuan beste atzealdeko akats bat. Atzo Villarrealek kontraerasoaren bidez atera behar zuen etekin guztia, zuku guztia, hortik atera zion Realari, eta 15. minutuan Realak badakigu Rino Mataratzorekin erdiko atzelariak ere, atzoko kasuan Zubeldia eta Jon Martin, aurreratzeko joera dauka, hor zelai erdiraino igotzen dira, bi erdiko atzelariak, eta hori batzuetan onuragarria da, hau da, baloia lapurtu dezakezulako eta aurrera eraman eta erasoak sortu, baina beste batzuetan zeure buruaz beste egitea da, iaia, eta atzoko kasuan alaxe izan zen, lerroak gehiegi aurreratu zituen, Jon Martinek oso azkar galdu zuen posizioa, 3-3 aurka geratu ziren, baloia Mikaudazeri eman zioten, eta Mikaudazek Remiroren aurrean ez zuen barkatu. Realarentzat oso kolpe gogorra,
bigarren gol hau ere, eta aldiz Realak erasotu zuenean, atzo zer gertatu zitzaion ez zituela zirrikituak harrapatu. Villarreal bada jada denbora bat soilik ligan fokua jarrita dagoela, hori ere nabaritzen da noski, fisikoki, Realak aurreko asteetan kopako intentsitate eta presio handiko bi norgehiagoka jokatu behar izan zituen final erdietan Atletiken aurka, aldiz Villarreal aipatu dugun moduan denbora bat soilik ligan fokua jarrita dela, eta hori atzealdean ere defenditzerako garaian eta jokalariak ongi ordenatzerako garaian eta nabaritzen da. Eta 23. minutuan berriro ere kontraeraso baten ondoren, berriro ere Realeko atzelariak lekuz kanpo harrapatu zituen eta Nicolas Pepek egia esan ez dakit zergatik ez zuen hanka sartu Jon Martinek edo Sergio Gomezek hor, atzo egia esan Jon Martinek ez zuen batere norgehiagoka ona egin, ez zuen une erabakigarri horietan, aipatu ditugun une erabakigarri horietan asmatu, eta hori garesti ordaindu zuen Realak aipatu dugun moduan, eta Nicolas Pepek 3-0 jada bazirudien behin betikoa izango zela, eta hortikan aurrera Villarreal sendo aritu zen, atzealdean horretan hobekuntza egin du Marcelinoren taldeak, Gede saiatu zen, Oiartzabal ere ikusi genuen, postu ezberdinetan jartzen, Barrenetxea oraindik ere eta Luis de la Fuentek Espainiako selekzioarekin jokatzeko deitu du, baina ez zait iruditzen euneko eunean dagoenik Donostiako jokalaria egia da, eta ez naiz aspertuko esateaz, iruditzen zaidala Ander Barrenetxearen lekua ezkerrean dagoela Gedesen, postu horretan gertatzen dena da logikoki Gonzalo Guedes ezin duzula hortik kendu, eta oraindik ere takekubo errekuperatu ez den honetan ezinbestean Ander Barrenetxea jarri beharra daukazula hor, ezta? Baina Realak erasoan ere ez zuen asmatu, Kamuts aritu zen, eta oroar Rino Matarazzorekin orain arte jokatu duen partidari kaskarrena egin zuela esan daiteke, soilik galdu zuelako, baita atzealdeko akatsak eta erasoan ezin zuloak zirrikituak aurkitzeak eman zion desesperazio puntu horrengatik ere, eta 44. minutuan iaia Pepek berriro ere gola egin zuen, baina hori zutoinera joan zen eta ondorioz horrelaxe iritsi ziren atseden aldira, eta nahikoa izan zen aldaketa bat, Gorrotxategi kendu zuen eta Susic sartu. Nik uste Jon Gorrotxategi ez dagoela ere uneko eunean atzo hasieratik jokatu zuen, baina ez zuen normalean erakusten duen sendotasun hori erakutsi Eibarko euskarriak, ez genuen ikusi askotan baloia jasotzera joaten, eta Realaren nolabaiteko zelaierdiko joko horri oreka ematen, eta Lukas Susic irten zenean, korner baten ostean, Susic etorri zitzaion aldaratzea, ia zorte apur batekin, baina 3-1 ezarri zuen Kroaziako jokalariak, beraz aldaketa horretan asmatu zuen Matarazzo, gero beste albiste txarra, jada gaua iluna, izaten ari zenez soilik ilun zegoelako, baita panoramagatik ere, amesgaizto ugari Realaren zatatzo, eta gainera 54. minutuan Igor Zubeldiak min hartu zuen, badirudi austura duela, ikusi beharko dugu gaurkoan zer esaten duen Realak Igor Zubeldiaren lesio horren inguruan, baina bere ordez txaleta txarra atera zen, eta Realak gerora ez zuen beste golik jaso, baina oroar bigarren zatian hobeto aritu zen, gertatzen dena da lehen zatian gertatu zitzaion berdin-berdina gertatu zitzaiola bigarren horretan ere, hau da zirrikituak ezin bilatzea. Villarreal oso sendo irmo aritu zen atzealdean, eta Realak naiz eta erasoan baloia ukitu eta ukitu ez zuen zulorik bilatzen, azkenerako desesperazioa ere etortzen da, eta horrelaxe izan ziren kontuak, eta gerora etzen gauza nabarmenik gertatu, 81. minutuan horri Oskarsonik gola balio gabetu zioten, eta aipatu behar duguna da, eta lehen ez du esan, Ortizarias ongi aritu zen, oroar ez zuen norgehiagokaren garapenean
eragin zuzenik izan zuen ezer adierazi, baina Rino Matarazzori txartela atera zion eta Marcelino baloia hartzera sartu zenean gero hor keinua egin zuen txartela aterako ziola, barrezka hasi zen, eta horrelako gauzek ez dute bat ere ongi hitz egiten epaien inguruan. Jada nahiko polemika badago, nahiko tentsio badago taldeen artean, eta horrelako kontuek ez dute inondik inora laguntzen, eta hortiz Ariasek hanka sartu zuela iruditzen zait. Mikel Oyarzabalen ordez Arsen Zakarian atera zen, eta errusiarra ez dago ez momentu honean, batetik ez da fin ere, konfiantzaz urri dabil, azken partida hauetan jarri izan dutenetan ere ez dugu gehigarririk ematen ikusi, eta Reala kondo pentsatu beharra dauka, zer egin Zakarianekin udan, konfiantza galduta baitu, eta behira Rino Matarazzo gain zuzen ere jokalari askoren konfiantza berreskuratu duela, baina Zakarianekin ez du asmatu. Atzo ere aukera garbi bat huts egin zuen hor Reala norgehiagokan sartu zezakeena, baina ez zuen asmatu. Kontua kontu horrelaxe amaitu zen, 3-1 norgehiagoka, Realak Villarrealen kontraerasoaetan ez zuen asmatu, atzealdean defenditzen, ez zuen asmatu hori nola geratu, eta ondorioz emaitza horixe. Une honetan nola geratzen dira bi talde hauek sailkapenean, batetik Villarreal 3. postuan da, egia da Atletico Madrilen norgehiagoka bat gutxiago jokatu duela, 58 punturekin, baina ja da esan daiteke gauzak asko okertzen ez badira behintzat txapeldunen liga jokatuko duela Marcelino Garziaren taldeak datorren denboraldian. Reala berriz 7. postuan da une honetan, Zeltatik 3 puntura, naiz eta Bigoko taldeak oraindik ere bere norgehiagoka jokatu beharko duen. Gogoratu beraz, Villarrealek 3, Realak 1, Zeramika estadioan.